bueno, hau izan zen, izuten lasterlekua. Ja, kasi erreguzitan izaten nintzen olako lasterlekua. Eta, bueno, egiten zuten anilloan, 1 metroko anillo batean, eta entrenatzeko. Ikusteko ze denborak egiten zituzten, gero zezen plazan ateatzeko, eta entrenatzeko leku bat. Orduan txikito izena jartzen zitean ikusten denez korrikalarari. Zuk esan duzuna, familia horre karri zuen beste gauz batzetako, baina ontako de prestatu korrikan ibiltzeko hemen Larramailean, o Gipuzkoan, Nafarroan, o Gipuzkoan. Ez zen lasterkari onoitakoa, bazara indarrezkoa. Askotan fanfarrona gainea, besteri ugizeila izatzen, be pare jarri, tola behire jarri, eta geho beha ez nakatuz apustue. Larramailean izan dudu honek bere oihartzune. Oain dela urte batzutan, hau zitzen zen oso anilloan gauz bat herri mailan, Euskal Herri mailan nahiko zabalduen. Euskalduna beti izan dugu apustu zaleak, eta apustu zale hortan beti diru pixkoa tola, eta orduan jendea motibatzen zen ikustea joateko apustu zenez horta, dirua jokatzen zenez, jokatu honen alde, besten alde, beti lehitasune hori izaten zen. Pensatu ginen hau berreskuratzea, ondare kultur taldeak aurrenetik. Oain dela bost hilete hola, zegoan dena larra hartuta, jastorrak, harrik, urte askotan ibili gabe, tartekan bakarron bat ibiltzen zen, baina zoan ja pixko bat galduta. Eta behin berreskuratuta, pensatu ginen zeo zer egin, inaugurazio tipo bat bezala edo olako zerbait. Zagit araitzen dago da, talde bat ja izaten geha. Hemen politia izango litzeke zerbait jateatzea, ikusita ez dakit kazurro batzu bagaudela, hor zerbait egin, beti de geixo bultzatzen du, animatzen du. Han hola sortu zen, berdin. Helduen artean egin zen halako herrikirol komina popular bateo, eta eskolako umek eta zitzego, ikusegatik ez zer, ailegatu zen mankomuniadeko ardura honen gana, eta inorretzegola pixka monitorezkoan aitzeko, nehonek pena emazela bala ustea, eta nehonek arkeztu nintzen, eta geroztik hotxe nau, eta ja 6-7 bat urte gotik joan, Nafarroko txapelketan izan dugu, eta hemen nik uste olako zerbait behar dukela. Eta nola baite da elkartzea, hau Larramaileko gazteak eta gazteek ez ganak, garai baten kirola beti gogoa izan duguna, pixkat elkartuta. Azken finen da gure kirola nola baiz babestea. Ondare kultur taldeak hartu, zun antolakuntzan zama, nola bait martxan jartzeko asmoz, transmisioaren plana. Larraungo kultur ondarea eta gurea den auzolana, gogoz etorri den edozeinek, dauka eginkizun bana. Aukirolari emana, aukirolari emana. Printzipioz jai giroa da eta ez da konpetizio modukoa, baina baizik jende gazteak ikusteko nolakoa den eta animatzeko. In
kanpotik datorren kirolak oigindarra hondikin heldu die eta ari de pixke gure kilora jazten o ari de suntzitzen ez dut esango, zengatik jende badago, zorionez, handik ban euntxinak diela, baina ari de jaten pixke lekua gure kirola. Eta nolabait da, berreskuratuz aparte, bakarron bat, osartzen da, animatzen da, jarraitzea, Pilotan da futbolen iztenak eta ezagutzen joan bezalaxe, hemen ez da hoberenanak ez ditu ezagutzen. Eta orduan, bultzatzeko modu bakarra, hau iruditzen zait beste moduik ez dagoela. Ne postoko nitzeke asko, gazteak gazten diren eta animatzen diren da ez galtzeko. Baina jaiatzen dio, Bueno, nik ez dakit, baina, esan dut, nire eta badaki orduan horrela. Hemen, eta bere tankak zabalduta. Horrela? Bai, venga, egora izko, nik eskoa edaliko, eta zineko egin, eta seituko torriko edo erduteko egin. Santa Engrazialdeko bordaitan bizi gintzen da, handik horrea entrenatzea tortzeko erruti. Laizterren hil eta beritzara joateko da erruti. Behin gutxiten tortzen izan. Bizkoat torrita, berra ema bueltain etxeak berriz. Eta bide bizien. Mandra, bezente edo, eskuinaldetik, mandra zuetu, berdintzeari. Are, Santa Engraziako erreka horrekoak kontxu ira nola tortzen da. Bai, erreka, bai. Handik ekartzen, are, mandoakin. Horrea. Egu ebota zuen da, hangoare egitzen da, programa ezala gero. Hortuta. Goien etxe hangoarekin egin